Gaur egun ez da erraza. Gaur, maiatzak 17 homofobia eta transfobiaren kontrako nazioarteko eguna. Oraindik ere, lesbiana izatea, homosexualizatea, transexualizatea, gauza gogorra da. Bai gazte izan, bai heldu izan. Indarkeri mordo bat jasan behar izaten dugu, arautik kanpo egoteatik. Eta zoritxarrez, indarkeri homofobikoak ez ditu bakarrik, homosexualei edo transexualei eragiten, danoi eragiten du. Horrek behartzen gaitu mutilak urlin ilun izatera, eta neskak rosa fusia izatea. Bakoitzak dan bezalako koloreko izan beharria. Zestan berdio? Ama, usua gustatzen zait. Fuerte, que fuerte, que fuerte! A ver, guardian musutxo batzuk bestik ez dion. Bale, ez di izen debade emate musoetakoak. Ezana ezena da, mundiala, flipantie, kristonak izen diela. Eta, ezin inoi ezan. Laguneia ez diogu ezer ezan. Ez dugu lertuko. Ez egunduaz. Legun ulertu honi, armaion sartu da bizitzi ezetezakola. Eta benetan, jakingo bat zenue armaio zarronek zenbat itotzen. Gure akalaba hauteko gona horrez. Ez dutena ententzen da, zerkitzako ez diten izaten usua gustatzezakola? Kilometro antzumat entzakola. Bere gela zartzen izan bagozira handa, telefonotiken hikita jokota egin ezin egiten. Gure akalaba, baina, izan gure, kapaz! Zagiz, gure gizonak eta bideok zein zeu, hola gozta ehar batek hartzen. Nik uste balan ez da bere sekretu horrek atzik ditu da. Nik uste kontauko baino azkio izango litzak eta libre hori. Igual lagunte berko nioke kontatzen. Bai, igual bai ez. Eaka bala pertsonien libre sentitzia. Nahi du bezalako izentia, rogu bat zidea gara. Azkia. Bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izin duzala. Gente da zuk libre, eta osik ez daudenik, gu ere homosexual edo transexual izen, edo ez izen, ez gaude libre, eta inor. Pentsau diferente edo sexu kontu diferente bizitzikin, zenbat eta diversidade handilloiki, zenbat eta diferentio izen, hobiek izango. Eskerrik asko, eta hori, esku altxa, eta gaurko lelue fuerte esan dezagun gano batean. Venga, gora esku gano. Alpa ez, naizela maitatua esan berda. Así que venga, dara mutile eta neskak. Fuerte! Naizela maitatua. Oso importante izagu klaseek antiolako ekinazea, alarika errazuzea. Irudizagu olako altaitzikitan ikaztea eratzen. Iruditza zaigu guri importantzia launa ekatzia, azpetintan eta jendia hola. Importantzia da, edadez berezituko egiten erakustia, benetan pertsonietan bezala eta danoi azentatzen egon gauza, beraz ez da eskultur eman berdan zeo zer, eta plaza ekartzie junek zatu bezalak importantina da, erretar danoi ikutza egon gauza, nahiz eta gehu izen o gehu ez izen, danoi ikutza egon gauza rati da, importantzia plazan izie, danotzako alako. Eraso sexistarik ez.